Arrotxa.info. Gaur hemen, gaude Iruñako udalari Arrosa Diaz, Pilagaina eta Iturramoko auzotarrek egin dugun sinadura bilketa helarazteko. Bi asteetan milaka sinadura biltzeko gai izan gara. Auzo, tokiko eta hurbileko merkataritza azalare handiko ugaritzeagatik eta internet bidezko erosketa bezalako kontsumo moduarengatik asko sufritzen ari zen. Gure auzoetan kaletatik paseo bat ematea besterik ez da egin behar. Persianak jaitsiak, lokala utxak eta salgai kartelak erakutsiko, lehen burdindegiak, mertzeriak, ileapaindegiak, arropa dendak edo agriztapen dendak zirenetan. Horrek guztiak esan nahi du enplegu galerak zuzenak, kontsumo zirkuitu hurbil eta jasangarrien galera. Auzoetako gizarte zuntzaren murrizketa, bizilagunok harremanak izateko zailtasunak, gure auzo eta hiriak gune triste eta grisagoak bihurtuz. Kanpaina hau Arrosa Dia, Azpilagaina eta Iturrama auzoetako biztanleek sustatu dugu, baina ez gaude bakarrik. Nafagarroko merkatarien elkarte eta federazio ezberdinak, merkatari txiki partikularrekin eta hainbat taldeekin batera hemen gaude gaur. Izan ere, gaur hiru auzo horiek gara galtetuak, baina bihar zuen auzoak ere izan daitezke. Argi eta garbi esaten dugu, ez dugu Azpilagainako hegoaldeko merkataritza gunerik nahi. Horregatik, Iruñako udalari eta Nafar gobernuari eskatzen diegu merkataritza garapen hori erabat gelditzeko.